Bueno, ba, hementxe gaude, Maria Cristina hotelean, Ane Garainekin egingo dugu elkarrizketa orain, Patria telesailaren gotorleku bilakatu den hotel honetan. Eta maskaren atzean dagoena, Ane da. Bai, halaxe naiz. Begiak ezagunak egiten zaizkigulako ez bestela. Bai, begira da beti. Bai, elkarrizketa guztia egin dituzu maskarillekin. Ez? Danak. Danak, bai. Bai, bai, protokoloaren asuntoa eta... Bueno, bai. Bueno, zemuz, nekatuta zabiltza. Nekatuta, baina pozik, oso pozik, bai. Bai, ez? Bai, bai. Atzo estrenaldia, entzerkian? Atzo estrenaldia, telesailaren estrenaldia, hemen Bitori Eugenian, aurkeztu genuen, eta gero Tolosara joan ginen, antzerki, oi ama, antzerki obra estrenatzera, Fadoak, entzuten zituen gizona, Kepa Errastiren obra bat, Xake taldeak, ekoiztuta eta bueno, ba, oso pozik, oso publiko nauki genu, jende pila bat, eta bueno, ba, oso pozik. Lo gutxi egin da nator, hori bai, baina... Ja, bueno, tarteka gertatzen zaigu, ez, aktorea hola ibiltzea. Hori askotan tokatzea, ja, igual zaude hori jabetetan zer gabe, eta gero derrepente bi egunetan dana bilatzen da. Ba, ez, oso bitxia da, eta jendeak pentsatzen du gaudenean, denbora bai. Guztian gaudela, baina gero hilabete edo denbora asko egoten da, bai, ez, bueno, da, ez gaudena, ere, ez? Bai, pandemiaren ere agina dare, bai, ze, oai, klaro, pilatu zaigu igual udaberrin eta egin beharreko, egin beharrekoak egin gabe, eta oain udazkenian egiten nahi dira, eta bai. Orduan, ba, ba, dana pilatzen da, eta, bueno, ba, bueno, zego dugu, ba. Ba, bai, hala da. Bai, ba. Bai, ez bizitza datorren bezala onartu eta ba, aurrera. Oixe, oixe. Bai. Bueno, Patriakin pozik. Bai, oso pozik, oso pozik, oso pozik. Bai, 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 bai. Zure personajea, bueno, sinopsia pixka bat kontatuko dugu, bi familia dira. Bai. Lagunak bai. Direnak, ez? Hasiera baten. Bai, bai. Bi etxeko andre, bai, lagunak dira, bai. Batez ere bi etxeko andreak, bi, bueno, bi emakumeak gazte-gaztetatik elkarrekin ikasi ikastetxean ere monjetan ikasi zuten, eta lagun minak, osea, laguna baino aizpak. Bueno, bai, bai. Bueno, eta zuen kasuan gainera, Ane, eta Elena Irureta izan zate. Bai, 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 kriston. Familia bezala izan zate. Bai, bai, eta Jose Ramon Soroiz, eta, bai, eta Mikel Azkurain, eta, bueno, ba, danak, ezaunak, lagunak, eta, bueno, ba, oso, da, oso giro politean, bai, endeu lana. Bai. Ze, Mikelekin ere badukazu gainera beste obra bat laizter estrenatuko duzu. Mikelekin, bai, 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 baino gehiago. Bai, bai, baino gehiago, bai, bai, bai. Bai, daukeu izena edo bai. Elkarrekin, bai, beste, bueno, bos bai. Aktore gea. Bai. Eta zoaztak esantuan, bai. Gotzeko, urrengo larun batian, bai, txagoita zaztian, lugaritzen izango bai, gea. Bai, bueno, ja, ondo, gelditu bai, bai. Bueno, Patriara itzuliz, nolako tratamendu eman zaie emakumei edo serian, zure ustez? Zanet, emakume euskaldun baten irudia ondo erakusten da? Edo? Ez, que ez du emakume, ez du asmo hori. Dia, emakume batzuk dira, ez dira. Ez dira eredu edo ez dira euskaldun emakumearen simboloa. Dira personajeak dira. Eta bi personaje ba personajea hauei ba pertsonak dira eta gauza gertatzen zaizkie. Eta bizi modu nahiko gogorra tokatzen zaie. Bai, zure personajea da eta kidearen ama. Bai, bai, bai. Eta nola bizi? Eta kidearen ama, eta beste hainbat gauza ere ditu bere bizitzan. Gero beste alaba bara du, alaba horri bueno, ba, iktuz moduko bat ematen dio, eta bueno, ba, elbarri gehatzen da, eta hori oso egoera gogorra bizi du ere horrekin. Bueno, beste seme txikinak ere badu berea, ja, gauza asko dira, osea, bizi modu oso zaila. Ja, oso... familia hori edo emakume hori ez du definitzen bakarrik, etakide bat izatea. Ez, horrek pisu handia du, horrek pisu handia du, ze gaine emakume nahiko, bueno, bada, herriko emakume bat, ba, ez dauzka ere, hola, ba, rekurso asko, minber asko, ba, bere emozioak eta gestionatzeko, eta orduan, ba, batzutan, ba, etorpe xamarra da, eta orduan, ba, bueno, ba, ja, bai, hori irudikatzen da, ez bai, emozioak, bai. Emozioak eta gero jartzen du gauza guztien gainetik bere amatasuna gauza guztien gainetik jartzen du, ez batez ere bere seme zarrenarekin hori jartzen du gauza guztien gainetik. Eta orduan ba, hori
hori da bere bizitzaren motorra, ez? Mm-hmm. Ja. Igual, asarrutuko zara nirekin espero izetz, baina galdetzen badizut. Gainera, maskariakin ezakit, oso ondo, yeah. Irri barra zauden, ala ez, baina nik galdetzen egingo dizut. Konfliktoa sortu zitzaizun, eskaini zizutenean? Batez. Ez que ez dakizatik asarratu behar deten. Asarratu beharko nuke? Ez, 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 badakit gai delikatua dela. Ze polemika asko onda... Bueno, ez dakit, ez dakit, niri etzian inolako konfliktorik sortu. Osa, gustatzen zitzaten jan proiektua. Kriston garantia zeukan HBO bat atzean neukitzea, gero Kriston ekipoa, bai aktore ekipoa, gero Kriston ekipo teknikoare izan da, pasada bat, argazkia, dana, superprodukzio bat izan da. Bai, bai. Eta, bueno, nik enun inolako konfliktorik izan, osea, oso, oso... Ez eta esaten izan barazun duzunik, noski. Ez ez, badakite zenbait aktorek ezetza ere eman dutela, eta oso, falta ima, oso errespetagarria iruditzen zait, baina ez da nire kasua. HBO-ren ekoizpen bada? Eh? HBO, inglesez. Eskene inglesez ateratzen zait, HBO, eta ez ateratzen zait, HBO, orduan ez dakontua. HBO nahi egon detesan. HBO-ren ekoizpen bada, eta noski proiektzio internazionala izango du. Bai. Eta nolako harrera izango duela uste duzu gona utzior. Ba, ez dakigu, bai, nun baite irurogeita bi... Ez dakit, herrialdetan estrenatuko da, eta, bueno, euskal, nik zer dakit, pa Noruegan sekuntzen olako... Ja, ze pertsatzioa, eh? Ba, pentsatzen dut, ona, ze, bueno, azken nien, ba, pertsonen arteko konflikto bada, eta nik uste teo zein lekutan uler daitekela, eta konpartitu daitekela. Ba, zure personajearekin edo zein emakume identifikatu daiteke momentu batan, ez? Ez dakit, ba. Noruan, ere bai. Bai. Bueno, ba, mila esker, Andrea. Animo horko denarekin oso luze eta gogorra izakoa, baina bueno, animo. Bueno, bai, baina gustu da. Ez da nire baldia, así que, eta eskerrik asko gorekin egoteatik. Eskerrik asko zuei. Bueno, bai.